Eta Asier, ze esaten tartean ze gertatuko da? Bueno, hemen tarte honetan gauza bitxi eta kuriosoen inguruan arituko gara berbetan. Hilabetero gauza berriak ikasiko ditugu hemen. Eta gaurkoan bapeoari buruz hitz egingo dugu. Bapeoa, zer da hori? Ba nik ere ez dakat oso argi. Tabakoak urtean 7 milioi pertsona hiltzen ditu mundu osoan zehar. Horietatik 6 milioi erretzaile aktiboak dira, eta ia milioi bat erretzaile pasiboak. 10 erretzaileetatik 5 tabakoak akatzen ditu. Gaur egun asko dira tabakoa uzteko erabiltzen diren metodoak, nikotina partxeak, txikleak, baina metodo bakarrak du 95%aren eraginkortasuna. Bapeoa. Erresuma Batuetako Royal College of Sciences Akademia izan da sekula bapeoaren inguruan egin den ikerketarik handienaren egilea. Eta honen esanetan, bapeatzea tabakoa erretzea baino 95% osasuntsuagoa da. Gainera, ikerketak ere bapeatzaile pasiboa existitzen ez dela ondorioztatu du. Bapeatzean sortzen dugun bapore horrek ez du ingurukoentzat sustantzia toxiko mingarririk. Ez aurrentzat, ez da animalientzat ere. Bapeatzen den likidoa 3 sustantziaz osatua dago. Glizerina vegetala, propilenglikola eta aroma. Besterik ez. Eta ondoren bakoitzaren esku geratzen da nikotina gehitzearena. Tabakoak 4.000 sustantzia toxiko baino gehiago ditu. Bapeoak 30. Bapeatzaileen 95%ak erretzeari utzi dio. Eta gainera, jardun honekin ez dugu gure ingurukoen osasuna arriskuan ipiniko. Bueno, ez esan baino lehen, argi utzi behar dugu puntu bat. Bapeoaren munduko inorrek ez digu dirurik ematen eta gu ez gera ari bapeoa sustatzen mesedez, bale? Hori argi dago, ezta? Bueno, baina aurka ere ez gaude, A ber, R edo ez R, ez R. R edo bapeatu, bapeatu.